Bai, atzo gertatu zen gu barrenea jarri behar ginela, barkuekin arraiak atetzeko, eta hurbildu bitzen beste barku ontara San Ferminea, kuadrileko biek alkarrekin ibiltzen gara, lagun bat pasa behartzen mediko esoloko gargoizian, eta de paso iragozian ere barkora 80 kaja. Zergatik egiten dugun transbordu horiek, oso urrutik lanean, 8-10 orduko biretan, eta antxua, hain delikatu da antxua izin duzu iruki barkon barrenen bi dugunetan, ateri behar da egun berian. Eta orduan egiten dugu babestiri pasa arraiak, ez gu bakarra egiten dugu dena, eta gure tarten dugu normatiba jarria kostera zileran, jartzen dugu non kupuak, nola lan egin zeurtan atera, eta transportuak dena dugu ja espedifikatu gure tartean. Eta hain suerte txar izan dagoen, hurbildu ginen denboran, hegazkin bat iragozen barko gainetik bi txandatan, eta itxurez argazki pilo bat atera ditu, eta hemengo kapitan maritimoako zera ordena birali zuen patrullera gure bila joateko. Etorri zen patrullera, harrapatu digu, gelditu digu bi barkuki, non eri eta non arra eman barkuri, eta sartu gara onara, preso bezala. Guk ez dugu inoloko tramparik egin non kilotan, eta guk arraia atetzen dugun arrai guzi-guzia, nahi bestek emanako arraia, biraltzen dire informe guzia Madrira, noiz hartzen garen, ze arrai emake dugun, bakarra ez dugu agertzen, ez da agertzen zeinek emanoen arraia. Beho gero bintan arraia saltzen dugunean, arraia joaten da barko bakotxen zat. Hori dena ja espedifikatu dugu. Guk ez dugu inolako trampik egiten, eta kupua, ohandikan kupua ondila da, ez dugu kupua bukatu, eta guk ematen dugun arrai guzia joaten da kupu hori mermatzen. Hor transbordo batek guk ibiltzen garen formatan ez du inolako kalterik egiten ni a la especie ni a los productos que llevamos, la manera que llevamos. Problema da norma jartzen juste Bruselas aldetik a nivel general, café para todos, eta badire pesquerías que igual están en peligro, con transbordos egiten juste igual trampas para kalte handiek egiten justena, baina gureko zen ez da hori. Guk eskatzen dugu ja makitik urtiak eskatzen hori libratzeko, antxuan asuntuan nahi dugu beste lasaitasun batekin lanian ibiltzeko itsasoan hori libratzia, eta hortan ari gara. Gaur bertan etorri dire postako arrantzan zagosten barkuak apoio modura omengo bokanara, eta gestio egiten nahi dire Madridekin gauzak hori aber nola libratu lehiken. Eta kitxe gehiago. Zeba galdetzen manazu, igual esan gabizu.